Aitak sendagilearen gana eraman zuen egun batean mentsu aurra. Burutik kendu ezindako pentsamendu beltzak zituen umeak. Indartzeko jarabe bat errezetatu zion medikuak. Jarabe ura hartzearekin batera, betikoari eutsi zion mentsuk, marrazteari, pintatzeari. Familia liberal eta kultu bateko alaba izaki, etxekoa zuten Gaspar Montes iturrio zen estudiora joaten zen sarri. Uraxe izan zuen lehenengo maisua. Amairu urterekin Parisa joan zen, Ozenfant pintorearen akademiara, eta han batzuetan Fernand Leyerrekin egin zuen topo. Matisseren pintura zuen gogoko mentxu gale gorduan, haren pinturaren bizipozak eta hurbiltasunak zuen erakartzen. Gauza gutxirekin asko adirazteak liluratzen zuen. 1931 ingurukoa da gainganean izeneko margoa. Hauxe da gordetzen den mentxuren kuadrorik zaharrena. Haurtzaroa eta nerabezaroa etxe honesetan ezagutu zituen mentxuk. Ondoren, San Fernando eskolan matrikulatu zen Madrilen. Han ezagutuko zituen gerora Madrilgo eskola deitu izan denaren bere kideak. Agustin Redondela, Luis García Ochoa, Álvaro Delgado, Francisco San José eta Cirilo Martínez Novillo. Baina 1936 urtean neskatxoaren pentsamendu beltzak egia bihurtu ziren. Ies egin zuen orduan familia osoak, lehenik Biarritza eta gero Pabera. Ordukoa da Retrato de mi hermana Mercedes izeneko maisulana. Eta berriro Irun eta Madrilera, maisu eta lagunen artean izen handiak. Aurelio Arteta, Daniel Vázquez Díaz, Cosillo, Caneja, Zabaleta, Llorenç Artigas eta Benjamín Palencia, batez ere Benjamín Palencia. Haren bidetik La Vendimia. Irunen etzen oso ohikoa mentxuren lana. Ara hor pintatzeari emandako señorita bat esaten omen zuten. Espainian ere, abstrakzioaren eta figurazioaren arteko leia abstrakzioak irabazi eta bazterrekotzat hartu izan zen Mentxugal eta Madrilgo eskolakoen lana. Alabaina, bereari eutsi zion Mentxuk, bere pintatzeko era antiakademikoa zen, zeharo bizia, naturagandik hurbilekoa. Paisaian, bodegoietan, fobismo berri moduko bat lantzen zuen. Kontua figurazio berritzaile bat proposatzea izan zen, eta 1949 etorri zen saria. Sari nazionala. Egindako bidea etzela erratua alegia. Lehenengo emakumea izan zen sari hori jasotzen. Ella destacaría su pasión, su capacidad de trabajo, su amor a lo que está haciendo al arte. Yo pongo, digo, como anécdota, Mencho ha estado durante 20 años viniendo a Remeliuri en La Rioja a pintar las vendimias. Y yo recuerdo que había que ir a las 4 o 5 de la tarde a buscarle por el campo porque no ni comía. Estaba allí inmersa allí entre los vendimiadores haciendo la pintura. Hay otras que son muy figurativas, muy más dibujantes como yo, pero es verdad que ella ha tenido siempre esa estampa de mujer libre, ¿no?, y fuerte, poderosa, pintando a una tremenda velocidad, es decir, con capacidad de resolver las cosas en poco tiempo, ¿no? Yo entro dentro del cuadro, yo soy también participante. Yo dentro de mi trabajo
yo cuando ya me lanzo ya estoy como una loca dentro del paisaje también yo. Si yo pudiera pintarme me encantaría. Mentxugal gure pintore handienetakoa bilakatu da. Haren irmotasuna eta koherentzia ez dira sarri aurkitzen besteengan. Figurazioari eutsi dio beti eta abstrakzio erabili duenetan errepresentatzen denaren mesedetan izan da. Hondartzak, mendiak, baserriak, paisaia bere argitan. Bidasoako ibai eta bazterrak... Paisaia ikusi eta entzun egiten du Mentxuk bere lanean. Sentitu lehenik, gero etortzen da lana. Mentxuk, marra arin batzuk eginez, paisaia barneratzen du lehenik oialean. Gero, puntu batzuk zertzelatu eta erakutsiko dio margoari nol egon behar duen eta nolakoa behar duen izan. No podría ser más que pintora, creo yo. Hombre, yo tenía unas fantasías, quería ser bailarina. Me hubiera gustado ser bailarina, pero yo creo que de verdad, seriamente pintora. Seriamente pintora. Es lo que volvería a hacer, seguro.